Zer da superatomo bat? Eta estatu supersolidoa? Edo nahasketa kuantikoa? Berak galdera berdinak zeuzkan. Hau da Francesca Ferlainoren historia. Ferlaino 1937ko abenduaren 23an jaio zen Napolin, Italian. Federico Bigarrena unibertsitatean ikasi zuen. Eta 2004an doktoratu zen Florentziako unibertsitatean. Urte batzuk geroago urteko zientzialaria aukeratu izan zen. Horren aurretik, 2009an bere ikerketa taldea sortu zuen, lortutako sariei eta diruari esker. Eta haiekin gauza asko lortu zituen, adibidez, atomoak kongelatzea propietate magnetikoak izateko. Eta ere, superatomo bat dela atomo ezberdinak bat izango balitz bezala lan egiten. 2009an materiaren egoera berri bat sortzea lortu zuen, supersolido, materia solidoa eta likidoa den egoera bat. Espero dut zerbait berria ikasi izatea, eta gustatu zaizuela.